Txikitatik Helene oso neskato zehatza zen. Pelutxe pila bat zituen, tamaina guztietakoak, eta denek bere lekua zeukaten bere logelan. Oto zuen lagun leiala, hartz txikiena eta leunena. Bere gogokoena zen, bere aitonak 3 urte zituenean oparitu ziolako. Egun batean, Helene oso pozik zegoen. Ane, bere lagunik onena, bere etxera joateko zelako, eta bere gelako pelutxe guztiak erakutziko zizkion. Baina, bere harridurarako, Oto erakusteko unea iritsi zenean, hau ez zegoen. Helene geldirik geratu zen, hitzik gabe. Non zegoen gauero lo egiteko erabiltzen zuen pelutxe txikia? Ordurako, Ana etxera joan behar izan zuen, eta joan zenean bere laguna lasaitzen saiatu zen, baina Helenek munduko haserrerik handiena hartu zuen, eta bere pelutxea utzi zuen leku berean egotea besterik ez zuen nahi, beste zer axola gabe. Hain haserre zegoen, malkoak atera zitzaizkiola barruan sentitzen zuen amorruagatik. Aurpegia erabat bustita, bere gurasoei errieta egitera joan zen. Zer egin duzue Otorekin? Oihukatu zien Helenek bere ama eta aitari. Lasai bihotza, garbitzera bota dugu, esan zion aitak lasaitzeko asmoz. Ez zen Helene horrelako zerbaitengatik haserretzen zen lehen aldia. Bazekiten oso perfekzionista zela. Batzuetan, pelutxea garbitzera bota behar izaten zituzten berak jakin gabe. Aitak erantzun zionean, hitzik esan gabe alde egin zuen. Afaltzeko orduan, Helenek ez zuen ezer esan, ez zuen hitz egiten. Inoiz ez zitzaion gertatu haserreak ordu bat edo 2 baino gehiago irautea. Helene, ez haserretu mesedez, barkamena eskatzen dizut, aurretik abisatu ez dizudalako. Oso gutxi geratzen zaio lehortzeko, eta berehala egingo duzu berriro lo berarekin. Ez didazue abisatu, ez da galdetu ere, eta gainera ez diotan eri erakutsi zuen erruagatik. Esan zien Helenek haserre. Biharamunean, Helenek zapusturik jarraitzen zuen. Nola zen posible oraindik haserre egotea? Gozaltzera joan zenean ere, ez zuen ezer esan, ez da hitzik egin ere. Egunon, Lastana, zer moduz zaude? Helenek amari begiratu zion, eta ez zion erantzunik eman. Helenek ez zien hitz egin nahi, oso minduta zegoen. Uste zuen, ez ziela inoiz barkatuko. Baina, benetan hainbesterako altzen Heleneren haserrea? Egun osoan, berdin egon zen, ez amarekin, ez aitarekin hitz egin nahi izan gabe. Gauean, lotara joan zenean, han zegoen Otorekin jolasean, baina bapatean, honek, esan zion. Helene, begira, leunago utzi naute, aspalditik nahi nuen dutxa bat hartzea, eta orain oso leunago. Helenek Oto hartu eta bere indar guztiekin besarkatu zuen. Betirako galdu zuela uste zuen, baina baino bat besterik ez zegoen hartzen. Esnatu zenean, pentsakor egin zuen. Ametzak ohartarazi zion, haserre hura ez zela hainbesterako. Amak eta aitak ez dutela asmo txarrean egin. Batzuetan, gauzak pentsatu behar direla, eta ez garela haserretu behar, gauza batzuk aldatu egiten direlako. Dena ez dela perfektua. Orduan, sukaldera joan zen, eta egunon oihukatuz oso gogor besarkatu zituen ama eta aita. Sentitzen dut, esan zien Helenek damututa.